Kaixo eta ongi etorri gaurko saiora. Gaur gurekin Aingeru Gorrotxategi izango dugu platoan. Lur Barnea musika taldeari buruz hitz egiteko. Kaixo, egunon, lehen aipatu dugun bezala, gaur gurekin dago Aingeru. Egunon, Aingeru. Egunon. Beno, zuek etorri zara zure taldea Lur Barnea hitz egiteko. Konta aldezuak aldezu, zer da Lur Barnea eta noiz sortu zen? Lur Barnea musika proiektu bat da, hain zuzen Euskal Herriko historiaz kontatzen duen edo aritzen den musika proiektua. Eta berez ideia aspalditik banuen ere, 2018an hasi nintzen abestiekin lanean eta lehenengo kantua 2021an argitaratu genuen, duela 3 urte. Zenbat kide zarete taldean? Berez bi kide gara, naiz eta gero musika grabatzeko edo zuzenekoren bat emateko musikari gehiagorekin lanean gabiltzan, baina berez proiektuan bi kide gara. Vale. Zein musika generoan zentratzen zarete? Batez ere folk rock generoaren barruan. Zeintzuk dira zuen referentzia musikalak? Galdera zaila, zeren musikalki igual gehiago alemaniar edo Europako iparraldeko folk rocka, uztartzen dituzten alde batetik rocka eta bestetik musika folklorikoa edo leku horretako musika tresnak, hori musikalki. Eta gero hitzen aldetik horrela, nik esango nuke hemengo taldeko Oskorri edo Mikel Laboa esan aldira. Vale. Zer kontatu nahi duzue zuen musikekin? Musika proiektu honetan gaia oso argi dago eta da gure herriko historia edo behintzat historia momentu konkretu batzuk kontatzea. Uste dute askotan ez dakigula asko gure iraganari buruz edo ideia batzuk ez daudela oso ondo errotuta eta gure helburua da jakinaraztea. Musikaren bitartez, baina mezua oso argia da. Argitaraztea pixko bat musikarekin. Hori da. Dagoeneko, zein pasarte historiko kontatu dituzue? Begira, hasi ginen, orain arte, ia egon gara Nafarroan, hasi ginen Noaingo bataiarekin, 2005 urtean gertatu zena, eta gero hortik egin genuen mitologiari buruzko beste kantu bat, baina gero heldu genion Amaiurko konkistari eta horre egin genuen trilogia bat, 3 kanturekin, eta besteren bat egin dugu ere, izan zen Beloaga gazteluari buruzkoa, Nafar gaztelu bat Oiartzunen dagoena, Gipuzkoan, eta gero hau da hurrengo kantua. Zergatik erabaki zenuten Euskal Herriko historiak musikaren bidez kontatzea? Alde batetik musikari zaletuaz gain, naiz ere historia zaletua, eta konkretuki gure historia zaletua bestetik, naiz ere irakaslea, eta badute, naiz eta askotan nahi ez izan, pedagogia kutxo hori badut nire barnean, eta bestetik uste dute gure historia askotan ez dugula ondo kontrolatzen edo ideia batzuk ez direla oso zuzenak, gure historia askotan kanpotik kontatu digutela eta uste dut oso forma egokia da musikaren bitartez gure historia helaraztea jendeari. Oso ongi. Eta abestiak sortzeko, nondik jaso zenuten informazioa? Informazioa orain arte ikerketa txiki bat egiten dut, liburuetan edo historialari batzuen gidaritzapean. Baita ere, Navarralde elkartean badaude horre historialari batzuk eta batzuekin harremanetan nago.
eta haien laguntza jasotzen dut, eta justu azkeneko kantuan haietako kide batek egin du letra. Ardura berak hartu du, eta azken kantuan nire lana izan da bakarrik musikatzea. Gai historikoaz aparte, mitologia ere lantzen duzu, zuen musika, zergatik? Bai, alde batetik gure mitologia ere oso berezia delako, eta azkenean historiari ere oso errotuta dagoelako. Mitologia herri batentzat askotan da azaltzea gertakizun batzuen zergatia, eta azkenean herri bakoitzak azalpenak ematen ditu bere bizitzeko eraren barruan, eta orduan zentzu horretan uste dut ere mitologia saritzea da gure herriaren historia saritzea. Eta zein da zuentzat egiten duzunaren garrantzia? Garrantzia, ez da egite gugaren aproposenak hitz egiteko egiten ari garen garrantziaz, baina argi dago guretzako hau dela denbora pasa bat, azkenean da nahi dugun gauza bat, baina bai gustatuko litzaigukela hasi bat ereitea, gure herriaren kontakizunean, forma ludiko batean edo errez batean eta disfrutatzeko batean. Konta iguzu, zer esan dezakezu Iruña 824 abestiari buruz? Begira, justo ari ginenean pentsatzen aurten ze abesti kaleratu, konturatu ginen aurten betetzen zirela 1100 urte Horregako bigarren batalari buruz, eta gero horren ondorioz Iruñako erresumaren sorkuntza, orduan aurten eta abesti honekin bi kontu horiek goraipatu nahi ditugu. Alde batetik Horregako bigarren gudua, guk igual guztion buruan dago lehenengoa, Karlomagnoren kontra eta hori guztia, 778an gertatu zena, baina egon zen beste bigarren bat, ezain ezaguna, baina igual politikoki ondorio handiagoak izan zituena, izan zela gero Eneko Aritza izendatu izan zena Iruñako lehenengo errege. Nor izan zen Eneko Aritza? Eneko Aritza garai hartako buruzagi bat zen, eta hori gertaka hori honen ostean buruzagi hori izendatu izan zen Iruñako erresumako errege. Gero horren ostean bere lehenaldiko batzuk izan ziren ere errege, eta gero dinastia aldatu egin zen. Nork idatzi ditu Iruña 824ko letrak? Lagun batek, Iñaki Idigorazi engainatu nuen pixkatxo bat eta eskatu nion laguntza, eta berak hartu zuen kantua idazteko ardura, eta era berean bera jarri zen harremanetan Beini Agirrerekin, eta batez ere gauza historikoak zuzentza aldera, azkenean historiaz idaztea ez da erraza, saiatu behar dugu ere oso zehatzak izaten eta gauzak gertatu ziren bezala kontatzen. Eta horretarako, nahiz eta Iñakik asko jakin, askotan historialari baten laguntza beharrezkoa eta gainera lasaigarria, jakitea kontatzen ari zarena baduela horrelako zorroztasun bat. Nork egiten ditu bideokliparen ilustrazioak? Kasu honetan ilustrazioak Martintxo Altzuetak egin ditu, eta egia esan berak Joseba Zironekin duela urte batzuk bilduma bat egin zuen, Euskal Herriko historia ilustratua, eta ez dakitzen bat ale ziren, 2 edo 3 edo 4 ez du gogoratzen, eta gogoratzen dute liburu horiek nire eskuan izatea, irakurtzea, eta iruditu zitzaidan
alde batetik gauza zoragarria, ilustrazioak oso polita direlako, gero gure historia eskontatzeko oso forma erresa, eta orduan jarri nintzen berarekin harremanetan, eta berak utzi zizkidan irudiak. Zergatik uztartu musika eta ilustrazioa? Alde batetik gaur egun dena oso audiovisuala da. Orduan uste dut gure lana zabaltzeko oso forma proposa dela, eta bestetik egia da historian gauza asko kontatzen direla eta bidean galdu alde gara. Eta orduan nik uste dute zerbait entzuten duzun bitartean ikusten baduzu, asko laguntzen du, adibidez abesti honetan godoak, omeiarrak eta zintzu dira omeiarrak eta ikusten baduzu ez, bale, musulmanak, asko laguntzen du kontakizunean zure aurrean irudi bat ikustea. Orduan guretzako hori bi helburu horiek batzen ditu. Esan dezakegu azaltzen duela bi aldetatik. Hori da, bai. Vale. Non dago ikusgarri Iruña 2024, osea 824 abestia eta bideoklipa? Bai, abestia, bideoklipa gure YouTube kanalean, Lur Barnea kanalean, hor dago ikusgai. Eta gero entzuteko plataforma guztietan, Spotify, Amazon Music, iTunes eta horietan guztietan. Vale. Nola ikusten duzue Nafarroko musika panorama? Bueno, nik uste dut oso zabala eta beratxa askotan lagunekin komentatuz ikaragarria da nola hain leku txiki batean egon alden hainbeste musika, musikari, estilo desberdin, bai euskeraz, bai gazteleraz, gainera hori estilo asko jorratuz eta gainera musikari handi askorekin. Niretzako zoragarria da, eta sortea, horren barruan egotea eta uste dut nahiko kultura osasuntsua dugula zentzu horretan. Eta uste duzu sare sozialak laguntzen dutela zabalpenean, musikarekin eta bar? Bai, laguntzen dute, baina egia da ere sare sozialetan hainbeste jende dago, hainbeste edukin sortuz zaila dela. Azkenean, zenbat eta jende gehiago aritu horretan, beste helaraztea zailagoa da, esan nahi dute kolapsatuta dago batzuetan dena, ez? Baina egia da oso tresna interesgarria dela, jende guztiak erabiltzen dituelako eta nahiko guztiok erabilia dugun tresna bat delako bai. Beno, eta zein dira Lur Barnearen hurrengo kontzertuak, emanaldiak? Kontzertuak berez ez dugu aurreikusita oraindik, izan ere oso abesti gutxi ditugu kaleratuta eta igual abesti minimo bat izan arte ez dut planteatu zuzenekoak egitea. Beste gauza da, igual gauza konkretu batzutarako ditzen gaituzte, baina formatu txikian, baina berez formatu handian, abesti gehiago izan arte eta oraindik ez dugu aurreikusita. Eta kantu aldetik baditugu batzu pentsatuta argitaratzeko hurrengo hilabeteetan. Eta nik ikusi ditut bideo batzuk YouTubeen, eta ikusita hasieran hasten direla historia kontatzen eta gero musika, nola jarriko zenuke hori eszenario batean? Egia esan ez dut pentsatu, baina egia da hor kombinatzen dugula askotan musika ahotsarekin eta hori izango litzateke zailtasun bat egin alduzu igual kontzertu hasiera, baina ez momentu oro. Ez dakite, ez dut pentsatu, baina zerbait pentsatzekoa izango litzateke edo abestia moztu edo bata bestearekin kateatu edo argi dago abestian dagoen moduan zuzenekoa eramatea ez litzatekeela erresa izango bai. Eta zein proiektu berri dituzue eskuen artean? Sortzeko edo filmatzeko? Begira, hurrengo kantuat argitaratuko dena da Joana Zurdui, izan zena euskal jatorriko emakume bat,
bolibiarra eta ibili zela oso aktibo Hego Amerikako askapenean, 1800 da ez dakit zenbagarren urtean. Eta Asisko Ormenetak proposatu zidan abesti hori, bai gazteleraz dagoena, euskaratzea eta grabatzea, eta horretan gabiltza. Eta gero hortik aurrera baditugu beste kantu batzuk pentsatuta, bata da Nafarroako sorginen izen ingurukoa. Eta ikusten dituzue kolaborazio beste taldeekin edo beste pertsonekin? Bai, azkenan aberasgarria da, alde batetik ikusgarritasuna zabaltzeko eta bestetik pixkatxo bat ere ematen dio beste kutsu aberasgarri bat, beste musika tresnekin edo musikariekin kolaboratzea, adibidez Iruñako kantu honetan Inigo Beso txirulariak grabatu ditu txirulak eta egia esan aldugun heinean saiatuko gara beste musikariekin gauzak egiten bai. Zeintzuk dira zuen erronka nagusiak EP motzerako? Erronka nagusiena, alde batetik abestiak plazaratzen jarraitzea, gero agian abesti kopuru bat amabi kanta ingurua dugunan, agian disko moduan kaleratzea. Agian ez fizikoki, baina bai lan borobildu lan bat bezala kantu solteak. Eta gero posible denean zuzenekoak eskaintzea. Oraindik ez dakigu zein formatuta, baina azkenean musika ere bada zuzenen eskaintzekoa eta gure asmoa hori da. Eta zein ekitaldi edo jaialdietan nahiko zenuke parte hartu? Beno, ez du ere planteatu, baina gustatuko litzaidake alde batetik folk jaialdietan, azken finean uste dute gure musika horren barruan dagoela eta oso festival politak antolatzen dira, bai hemen eta baina atzerrian, eta nire ilusietako bat izango litzateke, adibidez Europako erdi aldeko herrietan ospatzen diren horrelako jaialdi batean parte hartzea. Bale, eta bukatzeko, zer asmo duzu euskal musika tradizionala eta historia jendeari hurbiltzeko? Zer asmo dudan? Zabaltzea gure musika, musikari bezala beti nahi dugu gure musika beste helaraztea, baina baita ere gure historia, gehiago jakitea eta kontzientzia hori izatea, herri bezala badugula historia bat, badugula ibilbide bat, eta nik uste dut oso garrantzitsua dela jendeak ezagutzea, eta hori da gure ez dakit helburu nagusia, baina beti dugu hori buruan. Beno, pues, hau da guztia, eskerrik asko etortzeagatik eta galderak erantzutea. Oso ondo, ni esker. Zuri. Lau mende, Erromatar inperioa erori zenetik. Lau mende, imperio berrien aurka, etengabeko defentsan. Godoak lehenik, omeiarrak gero egotik, Frankoak azkenik, iparretik, eutxita eutxiz, borrokan adoretsu, errozabalen gendun, Karlomagno mendean hartu. Hala ere, Frankoen erasopean gaude.
ezin egonez eta amorrazioz, 824an Iruña zen matxinatu. Ludovico Pio errege frankoak Eblo eta Aznar hara bidali zituen. Burujabetasuna berreskuraturik, Iruñeko erresuma sortzen da. 8 mendez Euskaldunon babesleku. Indar arrotzek berriro, zatika eta konkistaz, menpean hartu gaituzten arte. Iruñeko erresuma izan zen nazia. Berregin dezagun behingoz gure aritz zarra. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.